lujaldeko papelekin egingo dugu trukoa. 4 zati egin ditut, 4 pilota. Zergaitik? Pilota bakoitza gu orain gauden bezala izango zen. Gutxi gora bera, ez? Ba, begira hor. Magia pixka batekin begira zer pasatu daiteke. Han, ikusi aldezute hori. Ba, begira berriko, Zoragarria. Eta azken bat gehiago. Begira hau, Zer pasatu da? Ikusi dezute? Laurak bakoitza bere eskinean zegoen eta orain laurak punturi bukatu dute. Hau guri pasatuko zaigu segituan. Kasu egin, etorri pixka bat honea. Ur hartuko dugu, barkatu, lehenengo makila moztu beharko dugu. Por cierto, entzuten ari garen taldea gaurkoan Nirvana. Eta abestia, zein da, Ana? Apagotaker. Barkatu? Apagotaker. Alto goneska! Ba, Ea zer pasatzen den. Han! Ikusten dezue? Txotxak dira erditik moztutakoak eta begira nola bukatzen diren. Danak elkarrekin. Horrela bukatuko dugu. Hau izan da gaurko trukoa, espero dut gustatu izana, musu handi bat eta hurrengora arte. Agur!